Egunon guztioi, hemen gaituzue, Baionan apirilarek lehen hontan, etxe bizitzaren manifa aipatuko dugu gaurkoan, zuen bila ibiltzen ari gara momentu zehatz hontan. Ongi etorri, badazerreran berri hontara. Beraz, egunon, nor zaitugu? Ni Mikel, bai urrikoa. Egunon, Mikel, zergatik etorri zara gaur manifa hontara? Ez nuen autoik, behartu naute, egia ezan, eta ez. Egia egiteko, bada animaleko jole bat eskolegian, naufegon, etxe bizitzarena baita. Denak gira hartazunkituak. Gaur importanta da gaztak ere mobilizatzean, azkenean guretako delako ere manifestazio hori. Beraz, hor galetzen dugula da etxe bizitza duinak eskuragarri zaitea Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko beraz egitarrentzat. Eta gazte gisa gainera Ipar Euskal Herrian bizitzeko zaitasunak ditugunez, importanta da gaur ere mobilizatzea eta gara biharko heldu gisa ere importanta da gaur etortzea hondatzen. Ilaia bordago alde deitzen ez, eta asusi gazteko guzera baina ez. Egunon, Iana deitzen naiz. Zergatik etorri zara gaur? Denek bezala, zeren gerozta etxegi egilako daude eta hemengo jendea etxerik gabe dago etxeak bilatzen eta hori ez da gehiago posible. Nik badut apartamendu bat Baionan eta huartzeniz alokairoak gerozta karioagoa direla, gerozta komplikatuagoa dela atxemaitea, justot ikasle gisa, eraz horrentzat giniz. Zuk gazte bezala, aina nola ikusten duzu etorkizunak gai honen inguruan? Ez dakitxo bera, gauzak ez badira hobetzen ez dut etorkin positibo bat ikusten etxe bizitzaren gaiari buruz. Etorkizuna? Zaila, nahiago nuke hobeki ikusi, hemen bizitzeko erreztasunekin etxeak aurkitzea, etxe bizitzak hola nahiko nuke ikusi, baina oraingoz ez dut hola ikusten. Gazte galera. Aski komplikatoa, egia ezan momentu bat gazte izanki gaiten du lanbideak aski prekarioak egoiten dira. Beraz ez dugu etxe bizitzak eskatzen dituzten irizpidei erantzuten alerez. Etxe bizitza horiek eskuratzeko ere zaila. Beraz nik ez dut momentu bat nire bizia nire sortegian ikusten. Ez dudalako nahi, baizik eta ezin dudalako agian. Nor zaitugu? Elaia egi. Atxemaiten dut gero eta mugimendu gehiago badela, beraz espero dut gauzako betzea, baina oraingoz aski iluna da etorkizuna, beraz berda segitu mugitzen. Animaleko ega, injustizia eta beste hainbat sentsazio emaiten dut eta hortako nik uste gazte oro atera behar gira horako momentuetan bezala kalera. Frantziak gobernu mailan eta ikusten dugu argiki ez dutela sede hori. Orain bada ala eren gizarte mugimendu azkar bat, eskolegian bereziki aski Europoa da eta optimista izaten ala, zinez.